Gazteok ez genuen Franco ezagutu, baina faxismoa oraindik ere pairatzen du. Guk ez genituen Santi Bruar eta Josu Muguruza ezagutu, baina haiei esker gaude gaur hemen. Arrazoiak soberan ditugu gazteok, larun batean EH Bilduk deitutako mobilizazioan parte hartzeko. Antifasismoa zainetan daramagulako. 21. mendeko faxismoak mainstream itxura har dezake bai, baina jatorrizko esentzia mantentzen du. Euskal nazioaren ukazioa, gure identitatearen, hizkuntzaren eta kulturaren zapalkuntza eta ezberdinkerian oinarritutako gizarte eredu neoliberala. Atzoko faxismoari bezala gaurkoari ere aurre egin behar diogu. Atzoko Francisco Franco gaurko Vito Quiles da. Horregatik deitzen dugu larun batean Bilboko kaleak betetzera. Oldarkor ari diren faxistei bezala, hauekin ekidistante eta hotzan ari direnei ere argi utziko diogu. Ez dira pasako. Izan zirelako gara, eta Santik eta Josu amestutako aske eta berdinen Euskal Errepublika egia bihurtuko dugu.